3, 2, 1, aurrera. Venga, Maider. Venga, Maite, lehenengo galdera. Nor izan da azken legegintzaldi honetako alkatea? Sonia Rodríguez, Maite Ibarra, Maria Jesús Acedo edo Argoitz Gomez. Maite Ibarra. Zenbat urte bete zituen iaz Montefuerte futbol taldeak? Me has pillado. Nik 25 esango nuke. Miaenea emakumeen etxea noiztik dago zabalik? 2022-tik. Zenbat 8 beltz agertzen dira Rigorriagako armarrian? 1, 2, 3 edo 4? Bat.